diaspora niretzat da egunero euskal etxetan lan egiten duen jendea. Gure kasuan gaur egun Argentinako herri txiki askotan oso etorkin gutxi geratzen dira. Baina hala ere, euskal ohiturak mantentzen dira eta euskal kultura zabaltzen da, eta orduan zentzu horretan, etorkinen zentzuan, diaspora definitzea ez da erraza, baina badaude beste batzuk diaspora osatzeko, ez? Eta batzuetan agian ez dute euskal jatorririk, edo, haien euskal jatorria oso urrun geratu da, baina, lan oso handia egiten dute euskal kultura bizirik mantentzeko. Eta orduan, diaspora izatea merezi dute.